Bueno, ni uxu erdozia naiz, eta etxia gertuako tenez eskolara adibidez oinez etorten naiz. Ni Ana Ferrero naiz, eta Zubian bizi naizenez, institutora autobusean etorten naiz. Ni Ander da Kosta naiz, eta Salarentzon bizi naiz, baina oinez etorten naiz eskolara. Ni Aiartal Berdi naiz, eta Errekaldetik oinez etorten naiz egunero eskolara. Gaur Oñatiko Institutura etorri gara mugikortasun jasangarria hitz egitera. Hementxe usue jare oskun, papel zatik edo ez du honik garraio ezberdinanak. Ingoituna da, zenbat gramo CO2 surtzen dauen kilometro eta pertsonako hola orden hau. Nik uste lehenengo hau, no? Osa, bizikleta izango da latzenean ez da buena isurketa CO2-rik. Gero, a ber, laku egazkina, herribusa, motorra igual. Bai, igual. Motorra igual. Nik bai dut esan honek. Nik uste garraio publiko bat izan biharra. Bai. Osa, ez dakit, ez dago klaru baina. Ez dakit. Herribusa nik uste dut. Bai, igual herribusa. Bai. Nik pentsa dut. Bale, jarren bez. Buah, esan bue herribusa, autobusa be. Ja. Ez dakit. Ja, autobusen gaina ez da sartzen jente gehiago. Bai. Ja, herribusa elektrikoa esan. Ez. Ez. Bai, ez. Ez dakit. Ja, pertsona pila dauz. Ja, eski... Geixen motora porque pertsona bada eta kotxea, bueno. No? Gero autua eta gero gazkina, no? Porque autua zinean... Ez dakit. Hala, illa. Me gusta bastante al revés a mí, I'm wicked now, flipping out. Hearts is what I'm ripping out. I'm slipping out, I'm dipping out. Killing's what I'm living out. Victim, let me pick 'em out. Spinning, let me whip it out. Get to your... Zela ikustozue ordena, orten dana? Hombre, nahi betzea eta autua adibidez dela bigarren posto, bigarren gramo CO2 geixen isurtzen dauna. Eta da geixen erorgin duen ikusten. Auto baten 5 pertsona sartzen badia, hola hau. Askotan ez diala bete eta ez da doia. Ez la 2 pertsona. Askotan lanera fateko eta bakarrik. Hori da, lanera fateko askotan bakarrik bai. Kotxe hartu eta faten gara. Orduan, reflexioa egiko dela beti kotxea dela erabilera geixen emute zauna eta isa geixen konsumin egin duen. Alderantziz pentsagoen ezala autobusa, trena gutxi isurketan dagoela eta autobusak gehiago. Eta nik baita pentsagoen herribusa gutxi, herribusak gutxi isurketan ez da izatik herribusen ideati, baina berez, egizia herribusen jente gutxi sartzen dela. Baina nik uste dut ondiokan kotxe gehiago dauzela autobus baino, orduan pertsonarrek nik uste dut onera izango zela autobusa erabiltzia bastante gutxi isurketan dagoelako CO2. Eta gero, bizikletia eta motor elektrikoa nik espero nire. Bakarrik, bizikletia, bizikletia jentea ezko, baina gero, kotxe elektrikoa eta motor elektrikoa jentea izenak ez dako. Oñati nahiko aberatza dela mugikortasunari begira eta nahiko samurtasun emuten dauzkula herritik mugiteko orduan. Egisa, dala gauzat inoiz ez duena baloreiken, urte askoan zehar, indala urte askoan zehar nahiko barrexea da, baina normalizautakuna nahiko dala kasua, bidegorrexan kasua, herri osua dakula nahiko bidegorrez beteta, eta horrek mutuzko aukera bizikleta maia mugiteko oinez, zubila gara, izan behar errepidetik fan, aukera horiako oinezkoan dako be fateko. Gero be herribusa. Hori da. Herribusa jarri zentik, kriston erabileria muixoko nik uste dut. Bai. Eta hori be, abantaia positu bat izan. Hori da, bai, nik esan nik bai. Eta erako baita handicap bat, nik uste dut oinatik, oinatindako nahiko batzutan oztopo mokoa dela, zeltiasun badala, San Prudentzio... Beti askotan autobusan, lineako lo que sea, beti gehiatu ikexakoan, eta egisa hori dela beti, askotan fan bigu San Prudentzioera, eta San Prudentzion beste autobus bat hartu, eta batzutan betze den du, Donostira fateko, baina batzutan Arrasatera eta dana fateko be, famioso San Prudenziora, eta bi autobus hartu biozu orduan. Oinate gauz zulo baten moduan. Gauz zulo baten orduan gauza asko oztopatu jendozku. Eta orduan adibidez,
Bergarara fateko adibidez, baita, aiertek izan dugu moduan, bi autobus hartu bidea, eta adibidez, Arrasatekoak Arrasatetik Gasteizera hola bakarrik autobus bat hartu bidea, eta klaro gutxi pagoitien dago, adibidez. Lineak edo juntaitia San Prudentzion geratu biharrian gero beste bat hartzeko, nire ustez, jendari xo animako zen autobusa erabiltzera, ze igual, pereza hori esateko, gero San Prudentzion itxoin biot, ez dakit zema denbora, igual ordu erdi, eta ez dakit, igual Prisiakot, ze Donostin zoz inbiot, orduan, igual, kotxea erabili biharrian, esango guen, ez dakit, Donostira fan biot, ez dakit, denei sarra no baitera didez, Prisiakot, busean fagonez, kotxean izan biharri. Hori da, bai. Uste pasain dana ez bakarrik garraioakin, baizik eta larrialdi klimatikoakin generalian, dala, nik uste jente handiak ez daula kontzientzia dut atzenengo abisua dela. Osa, azken abisua dela eta, larrialdi badala. Orduan, uste dut importantia dela hori kontzientzitia, batez baita ontxe gabitzen inguruan, garraioan inguruan eta hori dana, eta aldan eta samurtasun dana jartia, hori, betito, esan duna, olako detaiak kendu, hori garraio publikoa begeixau, apoiago. Adiez, teknologia alde izan lagungarri xa, kontzientzaileko, adiez, oin badauz apak, eta lagunketan dagoena, kotxia partekatzeko, eta horako gauzak, baina igual, jende helduan zaila igual ez da eskuragarri moduan, baina adibidez hemen herri izan, nik ikusten dut jende heldua erabiltzen herribusa, orduan nik uste dut hor lagunketan dagoela. Nik uste dut sortean apak eta, ez dakit igual da, ez dakitelako, baina jenteak ez dagoela erabiltzen, nik uste dut. Igual bai, ez dakit, baina... Hombre, ez que askotan dela, aplikazio asko uste ikenda baina datzenean, puntau herri hortatik besten baitera bia zen, pertsona kotxi gualean o ibilgailu gualean fateko. Nik uste hori datzen ez dela komodoa. Eta ez ezagun bat izateko kasuan eta hori nahiko dala, nahiko kortantia moan, igual ez... Ez dago zuko horik ez ezagun batekin fateko Donostira. Hori da. Zuk autobusa bali makotzu, fateko hemen Donostira, igual 15 minuturo, igual 20 minuturo, eta hemen di balmagutzu direkto Donostira, direkto esan gurot, ez da lagatia esan protzen, ez dut uste inok pegariakonik hartzeko autobusat eta Donostira fateko. Osa, esan gurot, ze komodo da, zen zoiaz, gaina, ez da zuzgideatu jarrez zoiaz, igotezara eta Donosti majaikezara. Uste dut ez dako lapape, uste dala bakarrik hori aukerak emuti eta samurtasuna jartzea. Ja, nik uste dut gaztiok, gehiago biltzen garela oinez eta bizikletan edo patinetian, orduan, gero igual ja, helduak garenean, algarafan akonzea jaiten, o ezagunak eta esan, behitu aldozu erabili bizikletia apur bat lagunketako eta kontribuiteko esatzen nio. Nik uste dut hobekuntza bat egongo dela, baina horra jaiteko zaila izango dela. Ezkenean komodena da, kotxia, eta aiaitia jente asko garraio publiko erabiltzera edo, nik uste pauso zailtxu izan lekela. Eta horrez gain behar uste, nahi batzuan kosta gixeta aparatu, esperantza, zedamente nahi batzuan kosta gixa pentsaitia. Ze uste dut baita importantea dela pentsaitia ez dela bakarrik aspektu, garraioan aspektu, mezik eta beste mila aspektu diala aldatu dianak, larrialdi hau hobeketako eta mejora bat egoteko. Eta horren uste dut, familiarra polipolik zentraien gauza ezberdinetan askotan uste dut baita hobekuntza txikinakin gauzak asko aldaketan diala, bakoitzak egunero, franz esatik gana, plastiko poltza bat gutxi eraultiakin ja, ez da izen bat, esan gure bat, ez da izen bat milioi plastiko gutxi izango dira, ordean uste dut, atzean olako, eske, jentezko itxorra da petza izango naz, eta aldaketa oso txikinak, hona ekin ja, uste dut, poliki irautzu eta gala sortzen. Bokailua edo amaiketako ekarteko beste modu baten, adibidez, telasko poltza batzutan edo bokailuak harteko,
eta hori, gero igual, ekarri biharrian poltsatxua edo ez da, supermerkatutik plastikozko poltsak erabili biharrian zuk eruateko zure poltzia edo paperezko poltsak jartia horrek asko lagunduko luke. Baita, gero uste baita, bai ez beste aldaketa da izan, sin más, adibidez, esate haue, bai ez, aragisan industriak asako konsumilen dagoela, ez, atzenean asako CO2 pila bat isurketan da prozesuan eta larrialdi klimatikoan dako esentziala da hori behintzat murriztia. Horren, bakoitzak igual, simplemente egunero aragisa ez jatiko, ez dala esfortzuan dut ez da egunero ez jatiazuk aragisati bat, o aragi... Hori ja saiesten, ja, esatu kristona aurrera pausa izango zela, esan ez dela bakarrik garraioan ean baizik eta beste ez duaten. Eta gero haike importantia da, hori jakitxo baita nik uste bai, mugako, muga batzuk hartu bidala baita gure gainete hausen jentia, uste baita Euskal Herrian eta generalian munduan behartu bidala baita neurri batzuk guri bezamurra baiteko eta larrialdi klimatikoan dako favori iteko eta gure artean hori aldaketa txikinakin jauztot aurrera pausa hondizek izan.